Etu gara berriz, beste emanaldi batekin, esker mire etortzeagatik, hasiko gara, bai? Eman behar diogu sarrera bezbatza eta gure musikarien. Bertze urtetan, ohituek zate igual historia bat ikustera, aintzineko biletan, kontatzen ginoen historia bat emanaldian zehar. Aurtengoan urte berezia denez eta urte arraro izan denez, bertze modu batean planteatuko dugu gaurko emanaldia, bai? Ardatz bat edo ari bat lotura bezala izango du emanaldi guztiek, eta nik 3 bloketan zatituko dugu. Eta bloke bakoitzean aintzinean nik kontatiko da zer historia kontatzen dugun, historia txiki behar, bale? Orduan, lehendabiziko partian, ardatza lurra da. Izenburua gertzen duen bezala, terra, lurra da. Orduan, lehendabiziko zatien, egin behar dugu gure lurran eta lurrak ematen digun inguruen bidai txiki behar. Orduan, hasiko gara lurrari eskerrak ematen digun guztien gatik. Ondotik, gure dantza talde batek lurra landiko du, gero abes batzak pixket ureztatiko du, bere fruituak emango dizkigu, eta fruitu hauek ezkontza batean jango ditugu. Akitzeko, gure lurrean eta guretzat hain garrantzitsua den familia ere goraibatiko dugu dantza batekin. Goazen lehenbiziko zatekin, esker mire.
Eta lurrakin segituz, ondakoan munduan zehar bidai txiki bat egitea erabaki dugu. Bertze lurraldeak, bertze tokiek bizitatuko dugu. Adibidez, hasiko gara ikusiko duzue borroka bat, iparraldean pasatu zen borroka bat, hain zuzen, gero joan gara Afrikara, ondotik lurrari dantza exotiko bat eskainiko dugu, eta kitzeko Paris bizitatuko dugu. Segi disfrutatzen.
eta honekin akituko dugu lurren inguruan prestatu dugun emanaldi hau. Hirugarren zati honetan, torriko gara etxera buelta, gozatzeko faltan botatu dugun hainbertze gauz, hilabete eta hilabete luze hauetan. Gu emanaldia prestatzeko duda pila bat izan genituen, aforen kontuek eta hori dena. Eta dudak, eta azkenean erabaki ginuen. Hasiko gara, aldatu ginoen ensaiotokiek, dantzariek, ez zelako ez posible aforoengatik, baina horren ginoen, eman behar dugu buelta, eta zerbait egin behar dugu. Ez genekin ailegatiko ginen egun hontara, arrazoi berdinengatik, baina suerte izan dugu, eta hemen gaude. Orduen, azkeneko zati honetan, erakutsi nahi betzegu gure herri, erratu zen bezala, barkatu. Lehen erratu duten bezala, inbar dugu buelta gure herrire, ona, eta erakutsiko datzegu dantza desberdinen biztartian eta kanta desberdinen biztartian, gogokoen dugun gauzak, adibidez, udako bestetako dantzetako plazetako dantzak, auzolanak, horretuko dugu ere bai falta dugun familiak, eta akitzeko denak junto, abesbatza, dantzariek, denek elkarrekin, pieza bat eskainiko dugu, bazandarre biltzarra bali mezen bezala. Espero dugu zuen gustoko izatea azkeneko zati hau. Mila esker.
esker mila honitz denei tortzegatik, esker mila dantzari, abesbatza eta musikariei. Soinu teknikariek, erraldoiak, aurten berrikurte izan dugula, eta zuei, esker mila honitz denei,